Dugu hemen ikastola Telmoren hitzaldia, jardunaldi pedagogikoen barruan, eta aprobetxatu dugu gaur aurkezteko Aguz ikastolan sortu den batzorde berria, Altzaburua Abuzu. Helburua da azkenean teknologia berrien inguruan sortzen diren kezka horiek guztiak eta teknologia horiek gure seme-alabengan izan ditzaketen ondorioei buruz hausnartzea, konpartitzea eta gero ekimenak praktikan ipini, nolabeteko errealitate honi enfoke berri bat eta irten bideak bilatzeko. Gure asmoa da heltzea familia guztiengana eta bera animatzen zareten parte hartzen gure dinamika honetan. Hasiera baten ikasi egin dugu zer dago horren atzean, ez? Zer dago ordenadore, zer dago smartphone txiki baten atzean. Hori ulertzeak supergarrantzitsua da jakiteko gure umea zeren aurrean dauzen. Da, benetan, superinteresgarria, danok parte hartu behar dugu, pentsatu eta hurbildu zaitezte.